bat, ez? Irudi folklorizatzaile eta estereotipatu eta gainditzea eta bar, kango ziren baita beste asmo batzuk, baina non dago hasia? Bueno, hasia, jakin aldizkarirako Xabier Gereñori elkarrizketa bat egin, eta gaur agertu zen, realitate batzuk, derrota marreko markadan, talde bat, gospel eta jazz musika eta besten zebilela Bilbon, edo Xabier Gereño 40ko markadan, kartzelan sartu zutela akademia bat zabaldu nahi izateagatik, edo euskaltzaindiaren lokaletan, Riviera kalean, Kristo movimendua egon zela, eta ikuste genuen bazegoela historia oso bat etzena ezagutzen, ezta? Orduan, elkarrizketa irakurrita Josejo Gailaztegik euskal teknikariak apoiatu gintuen pixkatzu, hori azaleratu behar da eta komuniko litzateke eta proiektu bat aurkeztu genuen Bilboko udalean, eta onartu ziguten eta hori. Eta pixkat da Bilbotarron memoria kolektiboa eta batez ere Bilboko euskaldunon memoria kolektiboan nire ustez egoen utzune bat estaltzeko egin bat. Hala, liburua 300 horretatik ardura